Well, they say that punk rock has died away. I don't believe a word they say. Sing for tomorrow, sing for today. We all need a little punk rock and roll. The world needs a little punk rock and roll. Yeah! We all need a little punk rock and roll. The kind that makes you wanna break some bones. It doesn't really matter what the singer. Biztan da, nun gauzen ez da, Arraseten, Monterronen, izan be, asteburu hontan da Mondran Roll, eta horre xehetasunak jasotea bertaraino etorri gara. Ja, laugarren urtia da, eta lau urte honetako esperientzia ikusikia, Iker, ja horrek ja erakutsiotzu, bilbide bat erakutsiotzu, eta ja laugarrenez animo zai Mondran Roll antolatzea. Heldu da, eguna ja, asteburu heldu da. Heldu da uztaila, eta heldu da uztailako lehenengo astea. Eta bai laugarren urtez, ja jadanik badakigu nolakoa den lekua, eta gutxi gora bera badakigu zeintzuk direnez. Normalean abendurako kartelaren lehenengo zatia iragartzen dugu, eta gabonak eta gero bigarren eta hirugarren zatitxo hori, ez? Orduan normalean ia jaialdia bukatu bezain pronto azten gara hurrengo urtekoarekin, eta egia da taldeak lotu bezain pronto eta komunikazioarekin azten garenean ere badaude beste zetasun batzuk, Arrasaten ez dagoen beste leku, lo egiteko, horrelako gauzei ematen diegu bueltak, jadanik ustut 2 urte daramagula horrelakoa kanpaleku txiki bat montatzen eta autokarabanentzako ere lekua jartzen, eta hori da, urteak daramagu gauza hauek egiten ere, orduan gutxi gora bera badakigu zeintzuk diren talde berriak, zeintzuk diren talde zaharragoenak, zeintzuk saldu itxasketen sarrera gehiago, baina ere kontutan hartu behar dugu, hori uztailaren lehenengo astea dela, eta gehien bat atzerriko taldeek, Europatik biraka baldin badabiltzate ere hor harrapatu behar ditugu, hori da, daudelako momentu honetan ez bakarrik estatuan, baizik eta Europa osoan daudelako milaka festival orduan zaila da. Aurten 18 talde guztira, eta tartean Kanadakoak, lau batero, hori da deigarrixea, ez da? Bai, ez dakigu zergatik agertu zaigun horrela, batera zaigun horrela. Guretzako ere da horrelako, ez dakit anekdota kurioso bat, ez? Bai, daudelako Euskal Herriko lau talde, baina ere aldi berean daudelako Kanadako lau talde, ez? Eta badauz, aurten behin gaitarra eta estatu batuetakoak gebaikia, gero zaila igual kartelburu etopaikia, ez? Bakoitza beri eukiko dut pentsik, ez? Bai, aurten... Tondor batzuk ezagunak badauz, baina hori bakoitzak diferentiak izan aldia. Orain arte laugarren edizionetan ere batzutan gertatzen zaigu horrelakoak, suertatu zaigu oso zaila bilatzea kartelburuak, horrelako kartelburuak, gehienek ez jakinak, edo orain arte egin ditugun gauza batzuk, ez, Interrupters, Cocksparrer, edo Babunzu nahiko argi zeuden, ez, kartelburuak zirela. Baina aurten, hor badaude, egon badaude, Toidoz dagoelako, Exploite dagoelako, Selecter, The Pioneers, baina nik uste dut ere, egia da, talde gehiago gehitu ditugula kartelera, uste dut lau edizio hauetatik da talde gehiago egongo den, kopuru handiena egongo dena urte. Jaialdia ere ez da horrelako makro jaialdi bat, ez? Osea, herrian egiten dena, herritigunean egiten den jaialdi bat da, ertain txikitxoa, orain arte 3.000 pertsona sartu ditugu, urtero, aurten pizkatxo bat gutxiago, 2.000, orduan, alde horretatik igual, esan dezakegu festival musikeroagoa edo jaialdi musikeroagoa dela, ez? Ekimen bada, ez da, talde ezberdin zozai hemen, Jimilaz, Mauka, talde katalan bat, pitiman azkenean talde lana edo da, ez? Kolektibua da ontolakuntza, eta... Bai, hasieratik, mundu honetan gabiltza lagun batzuk eta beste gauza batzuk egiten genituenak elkarrekin, edo igual hirurak batera ez, baina bata bestearekin, saiatu ginen hiruroen artean ez, hiru enpresa txiki horien artean, egitea hau, eta badaukagu, laugarren urtea denez, gutxi gora bera badaukagu montaketa eta desmontaia egiten duen lantaldetxo bat, gero festivalean dagoen lantaldetxo bat ere, justo bertan, eta gero ere, kamareroak eta segurtasuna eta horrelako gauzak ere, gutxi gora bera badaukagu beste lantaldetxo bat. Aurten infren aldetik pizkatxo bat txikiagoa egin dugu lekua, ez dugu goiko barra jarri, beste guztia urtero bezala antzeko parezido, gutxi gora bera da berdina, behan bi barra, kamerinoak Monterroneko hori da, jauregian.
eta ez dakit, gutxi gora bera montaiko lanetan bagabiltza 20-25 inguru, eta gero festivalean ere pizkatxo gehiago 40 inguru edo gela. Azpiegitura bera aprobetxauta aurreko urtietan egin zuen moduan, beste ikuskizun bat begongo da, taula gain berian, ez da, urten Domekan izango da, Fermin Muguruzak joko dau. Egia da ere Ferminek egin duen eta dabiltzan bira horretan, mundu mailako bira horretan ere parte hartu dugula, eta bueno, berarekin egon garela lanean hor buru belarri, eta horrek ere, nola baita ere, ez dakit ez, geneukan guk buruan horrelako ekimena ateratzeko gogoekin, eta atera denean, oso pozik. Urte hurren borobilua gainera, ez? Azte buruan dakola, eta pikin bat iragarpen danak egin da. Hori da, fetxaz beterik ez, edo horrelako anekdotaz beterik datora urte jaialdia. Hori da. Anekdota aipatu duzu, Euskal Herriko taldiape aipatu dituzu, eta horre Euskal Herriko taldeen artean guk bat gure aipatu bereziki, bertako dalako, baiarako dalako, Heriotza taldia, hori be kartelian dau, eta joko dau. Larun batean, uste dagoela, bai. Hori da. Eta Heriotza taldekoekin egon da Itziber Arapulzabala gure lankidea. Hala doiana, Eskoriatzan etorri gare, Heriotza taldekoekin elkartzeko, ze Eskoriatzan daukentzegu lokala, betik euki izen dabien moduen, eta hitzordu egin dugu bi veteranokin. Bi veteranoak dira zaterako Jose Mari Legorburu edo Txotxe, bateria jolia, eta Inigo Bakero bai, hau da, baju jolia. Gure zain ditugu, etzegu lokalera sartuko gare, gero urak, gero prestaketa lanak egingo dituzte, kontzertura begira noski, baina lehen hau, gurekin egongo diela gindu oskue. Beraz, barrure sartuko gare. Sorpresa politxe hartu gauen garaibateko musika saliok Heriotza taldea Mondrarrole egongo dela. Zelan zauze? Bueno, ondo esan behar, injarrak hartzen. Zahartute. Zahartute, esperientzia gixaukin. Bai, hoixe da. 80. hamarkadaren behar dugu salto. Eta dauket nik horitzapen bat. Almeneko ikaskide ginen, aste kultural bat egin zen, batzuk sukaldatzen, beste batzuk bestelako lan egiten, eta zuak esan zabien. Grupo bat gure guin. Nikola gogoratzen dut Heriotzan astapenak. Hola da, hola esan gauen, eta ingeike talde bat da, esan zuen, bai, gozen saiatzen, eta holan hasi zen. Eta gero, jarraitu zabien, gero kelditzu inzitzien, da 2001 urtean ero, beste kontzertu batzukin zabien edo? Bai, ez dut gogoratzen ondo, baina bai, ingauen bat kiroldegian. Pedrotxone Omenez. Hori da. Eta gero Portun Omenez beste bat. Eta hori zen Monterronen. Bai. Hori da, orduan Monterronen bigarren aldiz izango zarie. Monterronen egon gara, 5, 6 o 7 igual. Bai. Horren bestetan. Bai. Gainera... Lehoko aldian izen zen beste... Izen zen oso kontzertu polita, ze gainera gu bakarri jo gaben. Ludwig Bon eta Ripekin, eta gu bakarri jo gaben. Eta Ludwig Bon Parisetik etorten zen talde bazan, 80. hamarkadaren bukaeran, ordurako ona Pariseko talde bat ekartzia izaten zen, eta gainera bateria bat izato zen, eta gu bakarri jo gaben. Rekuerdo horreik, nun baitzen jasota, gaur egun dana mobiliak, dana argazkisak. Bai, daukogu hor Instagram bat, eta hor dau argazki pare bat, Monterrenekuak bat San Lubinbonekin, eta beste bat San HB dako politika holan kontzertua Lapoia Rekosekin. Lapoia Rekosekin, bera gogoratu zuztien lengunean beste bat Parabelunekin, asko ez ditut horretzen. Eta gero, oindala 2 urte gutxi gora bera, Gabonetan, Iratiko autopagoniako esan, hori zen zen, sorpresia itzela. Hori esan gauen, guazen itxen omenaldi bat, ez? Juntau ginen, venga, bai, eta hola irten zen, eta ingauen holan pentsauarik tito. Azkenien Morris eta Mutxin euskan ni denpora guztien ni bertan itzen dolana, eta Morris eta Mutxin euskan arde egun guztia tabarra ematen, eta... Eta esan gauen, egingo dugu. Eta hori da, ingauena. Eta gero torri zen Mondrarrolena? Bai, baina Mondrarrol ez da gure kontzertua. Eki gauen gonbidapen bat, eta animauen ginen, eta esan gau, igual, ingeik beste omenalditxo bat holan, eta, baina ez da gure kontzertua gu gauz, gonbidatuta hor, joten da festival bat.
Eta gero, garo, Oñako eta Igortz eta oso laguna dira, Garzeldekoak eta bai izen da pizka Mutxin eta Morrisen egoera berdina, eta, bueno, hasiera baten bai erraz eta bai gizo gengo zen, eta genezken, bueno, egingo dugu. Eta orain, egingo dugu arrazoi doblearekin. Hori da. Ze izen be ondala 3 aste, eskax. Josu errazti erraz, gitarra jolia, hiltzan. Pentsatzen dute zale izango samurra, ez? Erabaki hori hartzia, bueno, eta ointze ingo dugu, ez dugu ingo, aldugu, ez da. Undion besta. Undion besta. Undion besta. Beretako menaldiza izango da. Eta gainera pentsau, bueno, publikoan bestaldien egongo garen asko, bueno, Mondrarolek hori badako, ez? Veteranoak eta zain veteranoak batzen editxula, ez? Gaztiak be, ondan be jarri die, eta, bueno, ja, hasi die, zauketan lehengo musikia, eta, bueno, horraz. Bai, eta gero, kontuan hartu bidana da be, bai, zenbat gazte talde, katentzinoaketan duz, itxen da ben zuen bertzinuak? Bueno, batzuk bai. Badauz. Batzuk kontralde grabau inzauien abesti bat, eta, bueno, gero, joten dago, batzuk oiu, eta... Bai, aurreko hastian, plazan, joven oiuk. Eta, bueno, badaz, Never Surrender bere gara jetxen zauen, Arkada Sozial be bai, bueno... Zeu zeizen zan orduen eriotza, bakero? Laguntalde bat, egoera bat. Hori da. Gure bizita informea muteko egoera bat, denbora konkretu batian, eta ez da Nikola ikusten da. Bai, garaiak desberdinak ziren, noski, eta zan beste garai bat. Gu hemen gaude beste modu baten esateko modu bat zan, ez da dakitxo. Laguntalde bat izan duzu eta laguntalde izaten jarriketan duzu hori ezinbesteko, ez? Talde batek irauteko. Bestera ezginak egongo. Luze daukotuen esku hartian? Bani daukot hemen, relikia bat. Relikia bat. Lapoiarreko kopia egin digu. Bai, betxu, argi geratu daia. Bai, oso argi. Hau lehenago asmatuta zauen. Hau da, 82ko uste. Fusiaren... 81, Fusiaren taldea gugera. Hori da. Lehenengo etorri zan dut egin hau? Bai. Bale, orduan 81, 82, 83 bestia, ez da? Bai, zigara bera. Eta hori izen zan. Bai, 83, bai, hau zan ingauena eta, bueno, hor geratu ginen. Hasien bestera garai batzuk eta, bueno. Berlinen erosik garen postal hau eta zera ikusten ginen gu, Gaur egun? Gaur egun. Iritxu zedaketen, Hau da zuen bigarren etapakoa. Bai. 2000 urtekoa. Ez dakit, laro gehiagarren amarkadan kamisetak ataratia eta lan betzan haino ikua, bez? Igual aterako zeben, ez daukeko guan. Bai, bat atara gauen pistola jokuana, galuzia eta bai. Azken nian, kamisetan asuntuak inigok egiten zituen danak. Bai, talde danetan beti bakoitza dauko bere zeregina. Zure orduan alde marketing aldia esan dugu. Marketing, imagen. Bai, txotxe eta zure aldia zein zan? Nirea... Kreatibo. Asuntos sociales. Asuntos sociales, ez dara gutxi, Ez. Ez dara gutxi. Ondio be. Eta Mondragolera bueltauta, ze izango da? Hau? Bai, hau xixemi da, Mondragolen, hau xixemi da. Baina, bueno, a ber, Mondragol, baina, bueno, olako kontzertuak horgaz gonbidatutak, eta olako kontzertuak be ezin gare esplai hau eta jo, hor daukogu denbora bat, eta egingo gure kontzertua, eta hori, txotxek esan da moruen, gure omenaldia doblemente, eta, bueno, horra goiez. Bai, pozotik eukiko da, baina gaziti, hori da. Bai. Baina izango da. Bai, goiez a la fiesta. Bajiztia, bateixia, zen gehiago ongo da zuekin. Jopa galda itxatzu bai? Bai, Anaia be bai. Anaia be bai, egongo da. Xabier egongo da. Bai. Zapo egongo da, oso ondo. Laukote? Ikusiko, a ber, laukote eta lagunak gertuko ditugu, eta bueno. Ama be bai egongo da. Ama be egongo da publikoan egongo da. Ama presente. Ama zema kontzertutan egongo zan? Askotan. Hori importantia da.
Gertuko jentia gotia? Gertuko jentia, oso importantia, egongo da, gertuko jentia, lagunak, danok bultandu injuzkoenak, familia danak egon bideo. Mondrarrol izango da kontzertua, hor dau agendan apuntauta. Hor dau agendan apuntauta. Deixo egongo da? Un futuro incierto, una piccola vida. Vale, ikusiko da. Pausuen, ez da? Hoxe da. Nervioso zauze? Ez, nervioso jartzen dago legoera honek, kontzertua baina. Baina bukatu da, eta super ondeño zuen. Apurba bai. Beti egomidi zara, apur bat urdurik, ez da? Bai, ez da? Ni petzetan do baiet. Xigarri bat. Ba, bueno, esango dugu, Monterronen egongo zabiela eta gero gerokuak. Eta gaur egun gainera sare sozialak horretarako dauz, ez da? Edo zainen momentutan zer, pentsatzen dut sare sozialetako arduran zer? Zuzengo zare da. Bai. Zu zaitxut ikusten, sare sozialetako ardura du moduan. Ni nazi ikusten da biena. Ikusten da biena, hori da, bat batek ikusi bida. Más de investigación y desarrollo. Críticos. Hori da. Ba, gero eta txotxe, plazerra. Eskerrik asko. Bueno. Dantxe elkartuko gara. Ikusiko gare. Eta gustora asko. Venga, vale. Kamiseta gehiago eratara biozue? Oingoz ez. Danai ez da muten denboria. Nahastu inda. Hasiera baten bai, baina gero nahastu inda asuntua eta... Ez da hori momentua. Ez da momentua. Bueno, mataratun dozunien abixo eta... Hoxe. Altuko dugu bat, ze hau jaun eskero txapuka biruten ja. Bai. Eskerrik asko bixori. Zuri.